Arkeologoa da eta Garezko alkate izan zen 8 urtez gainera. Egun EH Bilduko parlamentaria da Oian Mendo Iruñeko Irrintzidorrean gaur. Egunon eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Xebe Txoperenak kargua utzi zuenean, haren lekukoa hartu zenuen duela 2 urte eskaz, gutxi gora bera? Urte terdi esango nuke nik. Bueno, eta dagoeneko neurria hartuta legebiltzarrari? Bueno, kostatu zait, baina gaur egun erosoagoa dagoela esango nuke, hasierak zailak dira eta are zailagoak baina martxan dagoen makina bati igotzen zarenean, ezta? Orduan kostatu zait pixka bat, erritmoa hartzea, baina gaur egun esaten dudan bezala, erosoagoa nago. Behin trena hasi dela martxan, hortxe igo behar izan duzula, ezta? Bueno, aldakaita handia dago udal politikatik parlamentura salto egin zenuelako, ezta? Algate izan zinen 2015-tik 2023 urtera 8 urtez, 2 lege aldiz oso garez banago. Bai, 2 lege aldi oso emankor. Gero hartu nuen tarte bat, deskantsu bat behar nuen, eta gero proposatu zidaten parlamentoran sartzea eta baietza eman nuen. Bueno, oso emankor, esan nahi duzu, munduko deabru guztiak agertu zirelako zure herrian, ezta? Uholdeak esate baterako, uholdeak izan zenituzten. Uholdeak, suteak, pandemiak, estandak, denetarik bizi izan genuen. Suteak eta gainera ez nola nahikoak, ez da, 2022 urtean izan zen gutxi gora bera, ez da, zu gogorek harri. Bai, Nafarro osoa edo erdia kiskali zen urte horretan, ni etxean nengoen, nire ideia zen Aiozeko pantanora joatea arratsalde pasa, eta segituan deitu zidaten, Obanoseko aldean sute bat zegoela, Garez aldera etortzen zela, eta prestatu behar ginela. Eta martxan jarri genuen gure baliabide guztiak, abisatu genuen jendea, ez genuen espero horrelako sute bat ikaragarria izan zen, Garezko masa forestalaren uneko 70% edo kiskali zen izan zen, basakeri bat, eta benetazko beldurra pasatu genuen, ze etxetatik oso gertu pasatu zen sutea. Eskerrak eman baliabide publikoei eta bertan laguntzen egon ziren pertsona guztiei. Eta gero, uholdeak ere izan dituzuela, argak gora egin zuela? Ez bakarrik argak, Garez 3 erreka ditu, eta gutxienez bi uholdeak izan zituzten momentu ezberdinetan, baita etxebizitzetan sartu zen ura, eta baita beldurrezko momentuak bizi genituen. Hori baita esperientzia da, eta elkarlana, momentu horietan bizitzen duzu momentu txarrenak, baina hoberenak ere, elkarlan hori herritarren artean eta zerbitzu publikoekin. Bai, eta hemendi pasatzen diren alkate gehienek aipatzen dute esperientziarik gogorrena pandemia, koronavirusa pesatzen dut, Garezera ere iritsi zelako, ezta? Eta hor ere, esperientziarik onenak eta txarrenak, ezta? Herritarren arteko elkarlaguntza eta sustatzen delako. Bai, pandemia oso gogorra izan zen, ziurtasunak behar genituelako eta ez genituen inolako ziurtasunak, baina, baita ere, elkarlan hori eta nola jendeak gogoa zuen laguntzeko eta guztion artean aurrera ateratzeko. Dena den, nik ez nuke esango nire kasuan hori momentu txarrena izan zenik, guk bizi izan genuen estanda bat, festetako azken egunean, pertsona bat estanda egin zuen bere etxeari, eta 23-24 urteko gazte bat hil zuen, eta hori izan zen niretzat momenturik txarrena edo gogorrena, bere familiarekin egotea eta handik aurrera egitea oso traumatikoa izan zen gure herrian momentu hori, eta arlo pertsonalean ere nik esango nuke
horretan izan zela txarrena, zege koronavirusa edo pandemia bazen gizarte osoa afektatzen zuena, baina hori oso konkretua zen Garesen, oso gertuko kontu bat izan zen, eta gainera hilako bat izan genuen hor oso gertu. Eta elkar ezagutzen duzuela herrian guztiek, gutxi gora bera, 3.000 biztanle izango ditu Garesek? Bai, 3.000 inguru. Bueno, ederki bizitzeko tokia da, ez da? Ze esango dizut nik. Bueno, haizu, arkeologoa zara, nondik nora otu zitzaizun, ez da? Txikitatik ibiltzen zinen, ez dakit, kobazulorik baute dagoen Garesen inguruan, edo? Ez dago, baina ni txikitatik oso frikia nintzen, asko gustatzen zitzaizkidan dinosaurioak, ni paleontologoa izan nahi nuen, baina, bueno, urteak aurrera, erromatar garaia ere asko gustatzen zitzaidan, historia bere zabaltasun osoan, eta azkenean erabaki nuen historia ikastea, Gasteizen, arkeologian berezitua, eta, bueno, gero ibilbide guztia, Roma, Madrid, Hori galdetu gunen izun, Gasteizen ikasi eta lan egin apur batean, baina gero Erroman, Grezian ere ibili zinen? Ez, Grezian ez, bakarrik Erroman. Madrilen ere. Lanean bai. Gero, Iruña Beleian ere egon zinen. Bai, Gasteizen nengoena unibertsitatean, unibertsitatea hartu zuen Iruña Beleiako induzketak, eta, bueno, tokatu ditzaidan lan egitea bai. Iruña Beleiarekin, polemika izan da beti, ez da? Bertan agertu diren arrastoak faltsuak dira, bai ala ez, zein da zure iritzia? Bueno, nik ez tokatu arrasto horiek agertu ziren tokian industea, beste toki batzuetan industu nuen, eta hau iritzi pertsonala da, baina nik uste dut zientifikoki gaia ja ez dela polemikoa, ja pasata dago eta gainditua, uste da, ez arrasto guztiak faltsuak direnik, baina batzuk bai manipulatu zirela, eta hori nolabait baloreak kentzen dio antxe aurkitutako gauza askori, ez, baina zientzia puntu batetik edo ikuspegi batetik nik uste dut hori gaindituta dagoela. Arkeologoa zara, bai, eta horrek balio izan dizu legebiltzarrean, parlamentuan, ardurak hartzeko tenorean zure taldearen izenean, batzordeetan eta bestelakoetan, oso gerezpanako, esate baterako ingurumenaren atal horretan lanean zutafogoari zara, ezta? Bai, hainbat gai tokatzen zaizkit, orain are gehiago ikerketa batzordea dago, eta hori dena desitxuratzen du, baina, tokatzen zait kultura oso arlo zabala da, horren barruan badago ondarea, eta ondarean pixkat ezagutzeak izatea oso ondo datorkit, baina eramaten dut baita kirola, turismoa, ingurumena, energia, industria. Ondarea ongi gordetzen dugu? Nafarroan zure ustez? Azken urteetan hobeto esango nuke, ez? Uste dut loraldi bat bizi dela arkeologia Nafarroan, eta gero eta hobeto egiten ditugu gauzak. Nafarroko museoari buelta bat eman zaio, enpresa eta elkarte gehiago sartu dira Nafarroan induzketak eta ikerketak egitera, ikuspegia zabaldu da, uste dut lehen ikertzen ez diren gauza pilo ikertzen ari garela, oso talde gazte eta oso prestatutak lanean ari direla, eta esan dudan bezala loraldi bat bizi ari gara, eta gizarte bezala nik uste dut ospatzekoa dela. Iruregiko eskua Nafarroko museoa aipatu duzula, bertan dagoelako, ez da? Hori berri interesgarria izan zen, benetan. Bai, eta euskaldunak garenok postekoa ere ez, baina behar bada hori da, ez dakit ezagunena, baina beste asko ditugu, orain dela gutxi bisontea, lintze bat,
izan dugu mapa oso ezagun bat, zurdurak, baita badugu oso ikerketa politak Nafarroako herriberan paisaiaren inguruan, eta arkeologia soziala ikertzen duena, ez, lan egiten zuten pertsonen arkeologia, ze normalean ikertzen ditugu dirudunen arkeologia, nor zuen etxe handiagoak, eta mosaikoak, eta gaztelu handiak, eta ez dakit, jauregiak, baina garrantzitsua da ezagutzea ere lan eta bizitzen ziren pertsonen arkeologia hori, eta hori da gaur egun, ikertzen ari edo hasten ari garena. Atzo esate baterako kaskante inguru horretan ibili zinen, ezta? Telefonoz deitu eta esan zen idan. Kaskantetik ateratzen ari naiz, atal honetan dagoen zerbaitetan lanean, indusketa lanetan, edo, behintzat arkeologia, bestelako begi batzuetatik erreparatzen, zertan ibili zinen? Emendakin bat zuzendu genuen talde parlamentariotik han dagoen indusketa batzuetara, eta oso talde polita daukate kaskanten, erlazionatuta ez bakarrik ikuspegi zientifiko batetik, baizik eta gizartearekin elkarlanean dabilen talde bat, eta horrela egiten dituzte hitzaldiak, eta bestelako ekimenak, ez bakarrik indusketak, eta baita ikertzen dute kaskanteko indusketa horren espazio guztian ondik hartzen zuten materialak, non ekoizten zuten janaria, bada arkeologia begiratzeko beste puntu berri bat. Oinarrizko gizartea aztertzea zuzen ere, ez da? Hori da, dena ezakit ekosistema bat bezala ikustea, eta ekosistemaren puntu guzti horiek ikertzea. Oian, energiaren atalean ere lan egitea tokatzen zaizu parlamentuan, eta energiaren inguruan, ez dakit, pauso bat aurretik dijoa Nafarroa hori esaten da, energia berriztagarrien atalean hala uste duzu oraindik ere? Bai, niri tokatu zitzaidan energia, tokatu zait energia askolantzea Gareseko udaletik, sortu genuen Nafarroko komunitate energetiko bat lehenetarikoa, esango nukenik, eta Nafarroa aurretik doa, baina ez gaitezen trampak egin gure buruari. Nafarroak ekoizten du behar duen elektrizitate baino gehiago, baina elektrizitatea bakarrik da kontsumitzen dugun energiaren 25%, 28% inguru. Bidea dugu oraindik gure ekonomia deskarbonizatzeko, jasangarriak garela ezateko, eta gainera ekoizten dugun elektrizitate hori ez doa gure beharretara askotan, esportatzen da beste toki batzuetara, beste enprese batzuen beharrak azetzera, eta behar duguna da guk ekoizten dugun elektrizitate hori gure beharretara zuzentzea, behar dugu gure ekonomia eta gure gizartea elektrifikatzea, eta bide honetik goaz, noski, Nafarroa liderra da puntu askotan, baina kontuz, ze asko daukagu oraindik egiteko. Energia fotovoltaikoa horren inguruan, etxaurin esate baterako, sortu da polemika, edo hemendik ikusten ditugunean, Erreniaga mendian, hemendik gure terrazatik, haize errotak, eta hori guztia, ez zaigula gustatzen, ez da, apur batean. Ez dakit ez egun gustatzen, edo, eztabaida polit batean gaude, nik uste dut denok onartzen dugula berriztagarriak behar ditugula, hori uka ezina da, larrialdi klimatiko batean bizi gara, eta gainera testuinguru politikoa ere, ja ez Nafarroan, baizik eta mundu mailan ikusi dugu ekimen imperialistak Venezuelan, Iranen, oso loturik daudenak energiaren kudeak eta energiarekin, petrolearekin eta energia fosilekin, eta ondorioz gizartearen gehiengoak ikusten dugu berriztagarriak beharrezkoak direla, ez? Orduan sartu gara eztabaida batean, non, nola eta zertarako, ez? Eta orduan eztabaida horretan gaude, niretzat eta nire ikuspuntuz oso polita eta aberazgarria dena. Transizio klimatikoan bete-betean sartuta gaudela, ez da? Eta aldaketa klimatikoak arduratzen gaituela seguru. Haizu esan diazu, kirola.
kultura. Eta gero bestalde batetik, energia, ingurumena, ondarea. Lehenengo sektorea. Lehenengo sektorea, haizu, garez, herri txiki bat, landa eremuan dagoena, ez da? Hor, ez dakit, zuen gandik gertu, Estelle herria dago, eta gero Pirineo aldea, Pirineo aurreko inguru hori aipatu beharko nuke, despopulazioa da. Zonalde horietan landa eremuan bereziki arazo nagusia, ez da, oian? Bai, garez ez gaude despopulazio arazo handi batekin, baina nolabait gure inguruko herriak despopulatzen direlako garezen mesedetan, ez? Eta hori arazo handi bat da, ze, bueno, dena erlazionatu dezakegu, suteak ere, landa eremuaren egoerarekin, gero eta abeltzain gutxiago ditugu, abeltzainak ere kontrola egiten dute gure basoetan, ekosistema sozial eta ekologiko horretan bere biziko garrantzia dute abeltzainak, nekazariak, herrietan bizi diren pertsonak, orduan hori zaindu behar dugu. Begira, datu bat emango dizut, nik orain dela 100 urte edo garez bazen nekazarien herri bat, herriaren gehiengoa bizi zen lurraz, eta nik alkatetxa utzi nuen momentuan garezen 5 nekazari, baina zeuden, ez? Bizi izan dugu lurren konzentrazio bat, bizi izan dugu nekazal eremuaren abandono bat, baita ere ekonomikoki jasangarria izatea oso saia delako lehenengo sektorean, ez? Eta mundu oso ero batean bizi garelako, gure elikadura sistema eroa delako, guk ekoizten duguna, ez dugu hemen jaten, eramaten dugu beste toki batetara, eta beste toki horietatik ekartzen dugu elikadura, ez? Hori baita ere transizio energetikoarekin oso erlazionatuta dago, ez? Buelta bat eman behar diogu gizartearen eremu ia guztiei. Eta horretan egin behar dela lan behin eta berriro nabarmentzen duzu politika aspergarriaren aldeko apustua, ez da? Hor isilean egiten den lan hori, baina, bueno, sarritan ikusten duguna titularretan eta bestelakoetan, eta eguneroko bizitzan izaten dira ustelkeriarekin lotutakoak, eta esan duzu hankaz goratuta daudela alderdi guztietako lanak eta ardurak, ikerketa batzordea dagoelako, esleipen publikoen ikerketa batzordea lanean zi delako duela urte batetik ona, eta udara arte behintzat lana izango du, ezta? Apur batean zu bertan zaude, ikerketa batzordean ez, baina gertutik jarraitzen duzu. Zer eman dezake honek, ezta? Lan publikoetan zenbaterainoko ustelkeria egonda, akzionak zenbaterainoko ardura Sarbinabarrek zein da zure ikuspegia? Bueno, nik uste dut ustelkeria 78ko regiminarekin korrelazionaturik dagoen sistema bat da, nire ustez, eta hor badugu behin eta berriro errepikatzen dira, alderdiak izan daiteke PP, izan daiteke PSOE, baina behin eta berriro errepikatzen direnak dira ustelkeria promozionatzen dituzten enpresak, Akziona adibidez, ez? Eta uste dut horretan ere fijatu behar garela eta neurria jarri behar direla enpresa hauek egiten dituzten promozio, ustelkeria promozio hoiei ezi bat jartzeko, ez? Adibidez, frogatzen bada enpresa bat, politikari bat erosi duela, enpresa hori ezingo du esleipen publiko batean parte hartu, ez dakit zenbat urtez, ez? Haizu, Zerdan jaunaren itzala apur batean ikusten da, ustelkeria kasu hauen atzean, ustez. Oso jota ikusten duzu parlamentuan alderdi sozialista PSN-eko kideak edo hasierako kolpea hartuta orain indarberrituta somatzen dituzu? Indarberrituta daude eta ezke zai besterik geratzen, ikusten dut momentuan kolpe latza izan zela beraientzat, uste dudalako, benetan, eta zintzoki konfiantza zutela pertsona honetan,
bueno, ez da oraindik zer frogatu, ez, baina epaitu beharko da, baina nik uste dut arlo pertsonalean kolpe bat izan zela, eta orain, bueno, indar berritutak daudela, konfiantzaz begiratzen dutela urrengo hauteskundeei, ikusiko dugu ze ateratzen den ikerketa batzordetik, eta ikusiko dugu zer gertatzen den baita aurrengo hauteskundeetan. Egungo gobernuan zurekin Nafarroa, geroa bai, eta PSN, eta zuek babesten duzue lege nagusietan eta aurrekontuetan kanpotik eroso zaudete postura horretan? Bueno, komplikatua da ere, azkenean guk ez dugu modu orokor batean babesten, gu adostu ditugu hainbat aurrekontu, eta aurrekontu horietan jartzen ditugu gure negoziak eta oinarri batzuk, eta gero legeetan, legez lege, esaten zen bezala partido a partido, legez lege negoziatzen dugu, eta saiatzen gara lege horiek benetan inpaktu positibo bat izatean Nafarroko gizartean, eta horrela ez bada, ez dugu lortuko gehiengoak aurrera eramateko. Nola ez, gure nahia da gehiengo progresistak aurrera ateratzea, baina hori ez dago inoiz bermaturik. Gehiengoak aipatu dituzula bagatoz, 2015 urteraino behintzat, UPN-eren muleta izan da PSN, ezta? Eta ez dakit Ferrazen aldatzen badira kontuak Sánchez desagertzen bada, agian horrek oi hartzuna izan dezake Nafarroan, ez da? UPN-eren makulu bihurtu daiteke berriz ere PSN, edo ez? Ez dakit, ez naiz futurologoa, ez dakit, ikusi beharko dugu, baina nik ez nuke ekarriko estatuko politika Nafarrora, ez? Nafarroa gure, ez dakit, gure sistema politiko propioa daukagu eta gure partida propioak jokatzen ditugu. Nola ez, PSNek estatuko partidua izanik kutsatzen da politika orokorretaz, ez? Baina egia da ere, Nafarroan UPN trampismo ez dakit, ahotsa bihurtu dela, eta hori zailtasunak sortzen dizkie beste eremu politikoekin adostasunetara ailegatzeko. Orduan, ikusiko dugu zein izango den giroa, baina Nafarroa eta Euskal Herria ere nik uste dut testuinguru politiko berezi bat dutela estatuarekin alderatuta, seguraski progresistagoa eta ahalbidetzen duela beste politika batzuk aurrera eta beste gehiengo batzuk aurrera ateratzea. Aizu, UPN alderdia gainetik bada ere aipatu dugu, haien estrategia gaur egun inteligentea ikusten duzu, gero eta eskuinerago? Ez dakit, beharko lukete agian zabaldu atea leio txiki bat behintzat alderdi sozialistarekin bat egiteko noizbait, ez da? Baina gero eta muturrerago ikusten ditugu, etaren komodinarekin, Euskal Herriaren komodinarekin, atzo bertan bere presidentea entzuten genuen Nafarroak eta Euskal Herriak batez dezatela egin eta horren alde eginen dutela, ez da? Eta gero eskuin muturra ere, Vox ere badago parlamentuan zatituta orain, baina ez dugu ikusten esate baterako Espainiako gorteetan ikusten den zalaparta hori, ez da? Edo nolabait, baretuta dago hemen egoera apur batean, zure ustez? Bueno, unik uste mendik hauteskundeetara eskuinak saiatuko dela kakazten bizka bat giroa, uste dutelako hori komeni zaiela. Niretzat ez da estrategia oso eraginkorra, baina beraiek jakingo dute, ez. Nik uste dut, eta lehen esan duzu beti aldeharrikatzen dudala politika aspergarria, eta uste dut hori dela errezeta, hau zirku bat ez bilakatzeko, baina hori onartu behar duzuen medioetatik, onartu behar dugu politikariak, eta erosi behar dute baita gizartetik, esan nahi dut, azkenean medioak ematen diote gizarteak eskatzen duena, eta politikariak ematen dizuegu medioak eskatzen duzuten. Orduan, nik uste dut
giroa pixkat baretu behar dugula, eta eskuinak saiatzen bada giroak akazten, guk, medidan, pixkat hori geisten, ez? Eta galdetzen zenidan uperen estrategia, nik... Ez daukagu demorarik. Bale, bukatuko du. Bueno, haizu, UPNren estrategia eta zuen estrategia, eta, horretan... Ez diet pistak emango, berai jakingo dute. Mi esker honez gurekin izateagatik, Oian Mendo, EH Bilduko parlamentaria, eta Garesko alkate, plazera izan da zurekin hitz egitea, arkeologo batekin hitz egitea, eta ongi izan. Mi esker zuei.